Briga Eloko taldeak bigarren diskoa labetik ateratzar duela eta elkartu gara eurekin, eta lehenengo galdera hori horreixe da. Zergatik erabaki duzu egontxe disko hau kaleratzea? Bueno, otzaieti daukauz eta vinilua fizikoki garajian, sartuta, hautza hartzen, eta honek ez dakigu zenbat iraungoa ben, orduan pentsa hau honena ontsa ateratzea dela, ze diru aurrerapen garrantzitsu bat indau, eta parte ez dakigu nola jungo dan, da noraino helduko dan, hau, orduan uste hau une egokisa dela, hau ateratzeko. Amets bati lotuta izenburu, zergatik? Zergaitxi, esaldi, kanta baten esaldixa da, eta parte aurreko sediak inbizitakoa amets bat moduan hartu dugu, gure talde referentiak ezagutzen, erekin jotzen askotan, eta beste estatu batzutara bidaiatu izan dugu, orduan amets baten garela, pentsatzen dugu. Bueno, Manes, zelakoa da bigarren disko hau? Nik uste bai dela desberdin alde batetikan, baina gero ere bai gure aurreko diskoko esentzia eta mantentzula pentsatze dugu. Eta bai nahiko kompletoa bezala ikuste dugu, gede desberdin alentzialako letretan, musikalki ere landuagoa dela ikuste dugu, eta orduan orokorrian bai ikuste dugu, pausotxo bat aurrea izango dela. Guruen, akaso lehengoa baino landuagoa dela, garapen bat, baina, garapen bat dela, alegia. Bai, guke baita azkenean musikalmente hobetu indeu, gehiago landu dugu disko hau, buelta gehiago geskio ere eman dizkio, eta horregatik ezakit, bai eta zaigu desberdina, baina bai, gure esentzia horrekin. Bueno, Lander eta zua berlari moduan, bigarren disko honetan zeren gainien abesten duzu, zeintzuk dira gai nagusiak? Gai ezberdinak landu ditugu, bigarren honetan, bai, lehenengoa antzera. Adibidez, oin atera berri dugun Arbasoak abestia, pixkat gure Arbasonek gure aurrekoen inguruan, beraiek egindakoa begirune bat azaltzeko, ez? Nondik gatozen, nora goazen jakiteko, ez? Gero baita ere, adibidez Irlandar presoen gose greben inguruan, baita ere suizidioak dakan presentzia gure gizartean eta tabu bat desera ikusten dugula, bizkate gai hori mahai gainean jarri dugu. Baina badaki gainera berzio bat jodozuela eta seguramente ikusentzuliek talde hori ez dauela ezagutuko, edo bintzat askok ez dauela ezagutuko. Zein gaineko taldea da eta segatik erabaki oso abesti hori? Bai, Nealta Folan abesti bat bertsionatuko dugu, Itxaropen Arnasa abestia. Eta aukeratu genuen Nealta Fola, hori, indala hamarkada bat edo Saguan mugimenduan barne esan talde bat dalako, guretzako importantia bere garaian, eta uste dugu gainera han momentuan agian ez uala izan enbeste izen o enbeste arrakasta beste talde batzukin konparauta. Eta gainera egiten zuten zan berezia eta ezberdin, orduan pixkat keinutxo bat egiteko aukeratu genuen talde hori eta abesti dut. Ondo, laster, helduko da aurkezpena, Oier, zer daukotzu aurre ikusita edo bentsat zela ingo duzu aurkezpen hori? Ez dieguna aztu pandemia egoeran gaz? Zela ingo hun ondio ez dakiu.
bagabiz hor pixkat buelta batzuk ematen, sare sozialetan da jungoa pixkat esplikatzen zedian nundi nora doian eta abar, eta gero pare bat kontzertu itxeko asmoa bauko, baina ondi ez dakigu. Ez dakigu nun izango dan, da zela izango dan. Eta horrekin lotuta manez, biziko dugu egunen baten, Covid-aren aurreko kontzertuak, zela ikusten duzu egoeria? Ba, zaila, guantxe bertan hoxe imaginatzia pixka zaila zaigu, hain justo egoera nahiko bereziki gogor daolako. Baina, bueno, ez dakit, gero batzuk beste baino positiboago dira, batzuk ikuste dute pixkat gertuo, beste batzuk urrutio, eta ez dakit, esan oso inziertua bezala dela egoera, eta ez dakagula pista askorik nola izangoan. Zue gaina Lander, gogotsu bai agertokira etorde bueltatzeko, ezta? Bai. Gogoa dazkau bueltatzeko, eta aldala lehengo moduan, ez? Jendia berotasuna sentitzen, da hola gure bai gustore egoteko. Txiki beldurti goibel heldu zinen, beso artean hartu zintugun arte. Aldapan gora ibilia egin zenuen bide, eta begira orain, non demontre zaude, elkar bizitakoak balio izan ote zuen, agian jada ez duzu oroitzen, ondo ikasi genuen albokoa maitatzen eta sentimenduak ez direla saltzen. Konturatuko zara denborako bakoitza, dagokion lekuan jarri ohi duela, eta aurpegia estaliarren miseriak eskutatu ezin direla. Lerro hauek zuretzat dira, behar ez zaitugun arren. Doinu hauek zuretzat dira, behar ez zaitugun arren. Elkar bizitakoak balio izan ote zuen, agian jada ez duzu oroitzen, ondo ikasi genuen albokoa maitatzen eta sentimenduak. Elkar bizitakoak balio izan ote zuen, agian jada ez duzu oroitzen, ondo ikasi genuen albokoa maitatzen eta sentimenduak ez direla saltzen.